Aleko laurak eta 31 minutu gaur emango zaio hasiera B serieko binakako txapelketako final laurdenetako ligaxkako 7. jardunaldiari. Gaur hasiko da bi partidekin, lehenengoa Durangoko Ezkurdi pilotalekuan jokatuko da, bestea Baños de Rio Tobian, eta ostiralean amaituko da Amorebi eta Etxanon. Ezerekin hasi aurretik gogora ezagun nola dagoen une honetan sailkapena. Dario eta Loza dira sailkapenaren buruan 5 punturekin, Launa punturekin dira urren ez urren Murua Gabirondo eta Amiano Eskiroz, 3 punturekin urren ez urren Salaberria Gaskue eta Peña Salaberri, 6. Senar eta Ugartemendia 2 punturekin, 7. 2 punturekin baita ere Zubizar eta Aranguren, eta 8. postuan dira puntu bakarrarekin Rekalde eta Bikuña. Eta aipatu bezala gaur emango zaio hasiera Durangoko Ezkurdi pilotalekuan, eta bertan Salaberria eta Gaskue Zubizarreta eta Arangurenen aurka izango dira. Hemen Salaberria eta Gaskue ikusten ditut favorito. Andoni Gaskuek aurrekoan gaitzeko partida jokatu zuen, oso norgehiagoka ona eta betea jokatu zuen, pilota bikain baliatuz, ezker horman sartuz, eta horrek aurrean noski Iker Salaberriari aurrean aukerak eman zizkion. Gaurkoan ere iruditzen zait Larraintzarko atzelaria nagusitu egingo dela atzeko kuadro horietan, badakigu Aitor Arangurenek hala ere pilotak eusten eta doai handiak dituela, baina azken partidetan estabil konfiantzaz, eta ikusi beharko da, ea zenbateraino den Gaskueri lanak jartzeko eta Zubizarritari aurrean aukerak sortzeko gai. Iruditzen zait baita ere Iraitzek behar da tarteka sartu beharko duela, horrek ere Salaberriari aurrean aukerak emango dizkio, eta horregatik Salaberria eta Gaskue favorito. Beste partida Barberito lehenengoa pilotalekuan, Baños de Rio Tobian, Dario eta Loza bertako semea, Senar eta Ugartemendiaren aurka. Hemen Senar eta Ugartemendia ikusten ditut favorito, aurrekoan Gorka Ugartemendiak partida oso ona jokatu zuen Gasteizko eta pilotalekuan, Bikuña erabat mendean izan zuen atzeko kuadroetan, Carmelo Loza ere oso ongi ari da, ikusiko duea Darioren eskuak zer moduz dauden, ez baita jokatu zaharra, larun batean jokatu zuen Logroñoko Arraga pilotalekuan, eta hor ikusi genuen, kontua kontu, Senarrek eta Ugartemendiak Loza dominatuko dutela iruditzen zait, atzean Carmelori ere kostako zaio, Dariok ere behar bada ez du eskuekin aparteko lanik egiterik izango, eta horregatik Gipuzkoako bikotea hartuko dute favorito. Urteberri egunez, Eibarko astelena pilotalekuan, ostegunean, Murua eta Gabirondo, Amiano eta Eskirozen aurka. Hemen Amiano eta Eskiroz ikusten dituz favorito, Murua eta Gabirondo ere oso txapelketa ona jokatzen ari dira aurten, batez ere Arkaiz Gabirondo atzean Bermearekin ikusten dugu, Amiano eta Eskiroz ere ez dira gaizkia, oso ongi ari direla esango nuke. Atzean Josu Eskirozek Bermea ematen du, aurrean Amianok ere ikeragarrizko erritmoa sartzen dio, eta hemen Amiano eta Eskiroz hartuko dituz favorito. Iruditzen zait Eskirozek ezker horman sartuko izkiola pilotak Gabirondori, hor kostako zaiola, aurrean berriz Amianok bizi mugituko du pilota, eta Ander Muruak zenbaterainoko aukera duen jokoan sartzeko baita ere. Eta ostiralean amaitzeko Peñak eta Salaberrik Rekalde eta Bikuñaren aurka jokatuko dute. Hemen Peña eta Salaberri ikusten ditut favorito, azken partidetan oso traketsari direla, eta batez ere Ruben Salaberri ez dela bat ere bermerik ematen ari, baina Rekalde eta Bikuña ere antzeko egoeran daude, oso puntu garrantzitsua izango dau bi bikotentzat. Izan ere, birekin dira Peña eta Salaberri, eta bakarra dute Rekaldek eta Bikuñak, eta horregatik, Peña eta Salaberri hartuko ditut favorito. Hauxe beraz, uste duguna, ea zer gertatzen den, guk ostegunean Murua Gabirondo Amiano Eskiroz norgehiagoka horren analisia ingo dugu.